Bueno, Josu eta Bilok ezagutu ginean mundu mailako karikatura resoluzion erronkan. Eta kuriosoa, beti esaten da Euskaldunak mundu txikia gehala eta denak elkar ezagutzen deula, eta kasu honetan etzan ala izan. Eta zer da kontua, eta mundu mailako erronka bat azaldu behar izan da. Hor diluitu behar izan dugu gure lana elkar ezagutzeko Josuk eta Bilok. Eta oso pozgarria izan da, hortik tiraka, nola gaur, ia urtebete pasata, nola hemen Zumarrako kulturetxean elkartzen gehan, bi lanak edo bi karikatura sortak elkarren ondoan parez pare jarrita. Eta iruditzen zait oso bi estilo ezberdin dazkaula, eta erakusketa ondan oso nabarmen geratzen dela. Izan ere nire, nik neko azkar edo simple edo neko kolore planoekin marrazten duten bitartean, Josunak begitan atentzen baten dit, dakan profundidadia eta itzalekin nola jokatzen duen, argiekin. Bi estilo oso diferente dira. Iruditzen zait, nirea azkarxeago egindakoa diala, eta Josunak lan gehiago daukatela atzean. Baina, bakoitzak bere estiloa dauka eta hementxe, parez pare, ikusi nahi ditunak, hementxe dauzka. Erakusketa hau, Unai Gaztelumendi eta Biok osatu dugun erakusketa hau, oinarri dauka interneteko karikatura resolution 2023 erronka, ez da? Karikatura resolution erronka hau 2017an sortu zen, eta horrein oinarria da, hilabete batean, urtarrilean zehar, 31 mundu mailako pertsonai marraztea, berez egunean marrazki bat eginez. Unaik azaldu duen moduan, mundu mailako erronka bat izanik, bi euskaldunek bertan egin genuen topo, ez da? Eta hasieratik, Unairen lanak atentzioa ditu zidan, ez? Hainbeste lanen artean ikusi nuen bere lana, eta berak azkarra dela dioen arren, niretzako sortzen duena eta lortzen duena, ez da, sintesi handi bada, ez da, niretzako karikatura sintesi ariketa handi bada, eta niretzako horretan Unai maisu dugu. Eta erronkan ezagutu genuen elkar, eta nik beste batzuetan egin dudan bezala kainabera bota, eta eskaini nion ea erakusketa egingo genuen hemen Zumarrako kulturetxean. Eskertu behar daukat Zumarrako kulturetxeari eta beti ere herrian ematen zaigun laguntza horri, aretoa uztegatik eta benetan gure lana banatzeko aukera hau emategatik, ez da? Eta plazara izan da, lan hau guztiakin ondoren gaur bertan, hementxe inaugurazio ekitaldi honetan ezagutu dugu elkar Unaiek eta Biok, eta espero dezagun urriaren 25 arte egongo da erakusketa ikusgai, kulturetxearen ordutegi berdinarekin, eta batez ere hori, 31 pertsonek dira, bakoitzaren ikuspegitik ikusita, oso politia iruditzait oso ikuspegi ezberdinak direla, eta atentzia ditzen dutela. Eta, gozatu ezazue, bai eskertu nahi nioke niretzako irakasle handi bat izan den Jesus Tureti, ze niretzako izan da maisu bat eta txiki-txikitatik miresten dudan pertsona bat, eta karikatura munduan sartu nagoena, eta bere izena aipatu gaben ez duke utzi nahi. Eta Unairi, oneño ainorgatik, oneño etortzegatik, eta bere lana gurekin eskuzabal banatzegatik. Eta, mi esker udaletxari ere. Digitalki marraztenetera bat, igual unen batean harrapatze aldeman hau tarte gehiagokin gustatzen zait arkatzaren frikzioi sentitu eta, eskuz marraztea, baina hemen gaur egon bizigian ritmo hontan, eta kolako lanetarako tarte libreak aprobetxatu behar dira, orduan, nik ere digitalki egin ditut, Clip Studio programa erabiliz, argazki bat Googleen izena jarri argazkia begiratu eta handixe zuzenean, da inkluso esango nuke denak diala lehenengo intentoko momentu aterazean bezala, batzuk antza gehiago izango dute, besteak antza gutxiago izango dute, baina gustatzen zait pertsona bakoitzarekin argazki ikustean edo beak transmititu dian hori zuzenean azaltzea marrazkien eta horixe, lan askarra, argazkia deskargatu, ondoan jarri eta ateratzen zaidan egin.
marrazkien teknikai dagokionez, nik marrazki guzti hauek tabletan, iPad batean egin ditut, Procreate aplikazioarekin, batez ere oso eramangarria delako, egunean karikatura bat egin behar genuen, eta horrek egia esan baimentzen dit, edozein tokitan marraztea, ez da. Bai, agian badirudi lanketa gehiago daukatela, baina alare egun batean egindako lanak dira eta egunak usten dugu tartetxo horietan, baina bai, lan digitalak dira horrek ematen dugun azkartasunarengatik.